Prozesu bat, kanpo edo barneko bezero bati zuzendua doan produktu edo zerbitzu bati, balioa gehitzen doazen ekintzen taldea edo sekuentzia bezala definitu daiteke. Erakunde guztiek dituzte. Kanpoko bezeroan oinarritzen bagara, produktua edo zerbitzua garatzen duten egin behar hauen taldeak daude, gehienetan ere sekuentzia baten moduan. Bezeroaren ganako orientazioaren logikak, sekuentzia honekiko antolatzea bidezkoa dela dio. Horregatik, lehendabizi, bere barnean egiten diren ekintzak identifikatu behar ditugu, gure kanpoko bezeroari balorea gehitzen diotena gainera. Ekintzen talde bakar bat, edo ekintza talde ezberdin batzuk izan ahal ditugu. Enpresetan, talde hauek aipatutako saila funtzionalen ekintzak taldekatzen dituzte. Komertziala, diseinua, ekoizpena, bidalketa. Beste sektoreetan, antzekoa gertatzen da. Osasun arloan, onarpenak, larrialdiak, diagnosia, kontsultak, ospitalizazioa, ebakuntzak. Hezkuntzan, diseinu kurrikularra, orientazioa, irakaskuntzako mailak, eta abar. Bestalde, garrantzitsua da ekintza taldeek balioa gaineratzen dutela pentsatzea, eta produktua edota zerbitzua aurreratzen doazela, barne hornitzaile, barne bezero sekuentzia batean. Ekintza bakoitzak, aurrekoa dauka hornitzaile gisa, eta hurrengo ekintza bezero bezala, horrela, azkenengo bezerora iritsi arte. Ikusten den bezala, zeharkako antolaketa logika bat dago. Kontzeptu hauek edozein erakunderentzat baliozkoak dira. Industrialak, zerbitzu arlokoak, hezkuntzakoak, osasun arlokoak. Baina harago joan gaitezen. Prozesuaren definizioa gogora dezagun, kanpo edo barne bezero bati zuzendua doan produktu edo zerbitzu bati, balioa gehitzen doazen ekintzen taldea edo sekuentzia. Ondorioz, kanpoko bezeroaren gana zuzentzeko eta gure ekintzako optimizatzeko, eskema hori simplifikatu egin beharko genuke, zeharkako prozesu batean edo gehiagotan bihurtuz. Erakunde bakoitzak prozesu horiek identifikatu beharko ditu, egiten dituen ekintzen arabera, eta beti ere, azken bezeroaren ganako orientazioa, erantzitako balioa eta barne bezero hornitzaile erlazioak kontuan izanik. Prozesu operatiboak, negoziozkoak edota zentralak deitzen zaie. Jarrai dezagun aurrera. Erakundeetan beste operazio eta egin behar taldeak daude baita ere. Pertsonen kudeaketa, ezagutzaren kudeaketa, finantza baliabidena, fisikoak, teknologikoak, eta bar. Ez diote bezeroari zuzenean balioa erantzten, baina erakundearen funtzionamendu egokirako ezinbestekoak dira. Kasu honetan, beste barne prozesu batzuk dira hoien bezero, eta horrela integratuko ditugu gure antolamendu eredu berrian. Ezinbestekoa da, argi eta garbi, prozesu desberdinen artean dagoen bezero hornitzaile erlazioa definitzea, prozesu bakoitzaren helburuak alderdi horren baitan ezarriko baitira. Prozesu hauei, laguntza edo euskarri prozesuak deitzen zaie. Edo eta kudeaketakoak edo estrategikoak ere. Asko dira bikaintasunerako bidean ikasitako gauzak. Hoien artean, etengabe aldetzen ari den ingurumen bati moldatuz. Horretarako funtsezkoa izan da prozesuen bidez kudeaketa. Horrela lortu bai dugu jende gehiago kudeaketan parte hartzen. Prozesu bidezko kudeaketari esker honako hau lortu dugu. Irizpideak bateratzea, sailen arteko harremanak sendotzea, helburu amankomunak finkatzea eta gainera kanpora begira eraginkortasuna eta sinesgarritasuna irabazi dugu. La implantación de la gestión por procesos nos ha permitido unificar criterios y mejorar la satisfacción de toda la comunidad educativa, asumiendo nuestra responsabilidad en el logro de los objetivos. Atendemos a todos los grupos de interés y mediante la gestión por procesos lo que hemos conseguido es mejorar el grado de satisfacción en la atención a las familias. Badaukagu gure antolamendu eredu berriaren esparru orokorra definituta, erakunde bakoitzean ezberdina izan beharko litzatekeena. Prozesu mapa da, estrategian oinarrituta, erantzukizunak, helburuak eta kudeaketa pautak erakundean ezartzea ahalbidetuko diguna. Bere ikuspegia, organigrama funtzionalarekin alderatuz oso desberdina denez, sistema bien bizikidetza era egokian kudeatu beharko da, edota batetik besterako iragaite graduala, antolamendu errakuntzak edo inkoherentziak saihesteko.
eta prozesu bakoitzean, kudeaketarako ikuspegi berri honen logika aplikatuko dugu. Ikusi dugunez, prozesu bat antolamendu unitate bata, nolabaiteko independentzia eta autonomia duena. Prozesuan ondorengo alderdiak ezarri behar ditugu kudeatu ahal izateko. Prozesuaren xedea edo izatea, bezeroa kontutan izan da batez ere, bere sarrera eta hornitzaileak. Irterak, hau da, produktu edo zerbitzuak, eta bezeroak. Prozesuaren jabea, hau da, prozesuaren xedea eta helburuak betetzea zarduratzen den pertsona. Eta bere hasiera, garapena, bukaera eta azpi prozesuen existentzia deskribatzen duten prozedura edo jarraibideak. Prozedura eta prozesuen artean nahasmena izaten da, baina hemen ezin hobe desberdindu ditzakegu. Prozesua, kudeaketa unitatea da, eta prozedura funtzionamenduaren jarraibidea. Antolamendu unitatea denez, prozesu bat pertsona talde batek kudeatuko du, euren interes talde zehatzak ordezkatuko dituztenak hain zuzen. Beharrezko diren tresnekin, bilera, adierazle, baliabideak, eta barrekin jarraipena egingo dute. Eta hartuko dituzte hartu beharreko erabakiak, bere egokitasuna eta efizientzia etengabeki hobetzeko. Sistematika hori gure eredu berriaren prozesu guztietan ezarri beharko da, eta hainbatetan komentatu dugun bezala, bezero hornitzaile erlazioak kudeatu beharko dira, baita, euren artean egon daitezkeen interfaseak ere. No estamos todo el día moviendo cargas, sino que también nosotros gestionamos. Trabajar con frío es duro, pero eso nos permite mantener la mente despierta e innovar pensando siempre en nuestros clientes. Somos un equipo, tomamos decisiones y marcamos nuestros propios objetivos. Yo creo que el elemento más significativo que hemos padecido en estos últimos tiempos es el cambio, el concepto cultural por parte de los líderes. Pasar de una gestión totalmente verticalizada a una gestión por procesos, integrando a las personas en las prácticas del día a día. Al principio me parecía una tontería tantos indicadores y objetivos, pero ahora me doy cuenta de que si no mides, no puedes mejorar. Para que las personas participen, debemos de demostrar con hechos que sus aportaciones son para un bien común, así como para el suyo propio. Prozesuaren erabilerak aukera eman dit, enpresako helburuak finkatu eta bere gestioan parte hartzeko.